Eta gero, zelan etorri jatzun profesionalizeteko, zera? Orduan, dizidentik esatotzen, zerien, enpresi barrezik urte joan. Pelazti, harrianak eta horrek eta nahunten zituan, da enpresa zunidea zaz Aportu joan. apurtu zituan. Da, arean datorea eta zen nahi zertzeko eta leheneko torrezena zazinean guazen, nahetzekin deutenen ganik. Maizien iruen, Santa Cruzero estok, legezkiko jaizik. Bai. Bai, antzi. Arean tertzeo glaza, gala. Manduga. Dios. Aztotek, ez egiat, akordatak. Legarra. Gaita legarra. Galdu induan. Arean tertzeo glaza, gaita legarra. Zenbat altzun duen, itxigora? Behatzu zen, erraz, aldun duen. Eta hori, legazkin izen zen? Legazkin zen. Bai, debute legazkin zen, 3 de maio. 18 baino hori, 18 amaleun. Bai. Da... Orduan, 17 urteaz? Bai, 17az, jogun. Irutik amaleun falta.